Erretzeari utzi behar diot olako egunen batean, zure zuteetan erretzeari esan nahi dut. Izare gero izerriotza eragiten baitirate, ospitaleko pasioan, ebakuntzaren baten zain itxaroten baden legez. Zaitut maite eta badakizu. Maite zaitu ala esatea erretzeari, tabako erretzeari, nahi dut esan, hori esatea zaitu maite. Tabakoari ustea baino askoz gaitzagoa da, gaitza. Maite zaitu lehenengoz esatea baino askoz ere gaitzagoa. Bankoak eta ez dira eta izango. Maite zaitu lehenengoz esatea izan ziren. Zaitut maite. Gero zure besoetan erretzen bana ere. Tabako erretzea utzi behar diot bat. Gehiago sartzen naizen. Zaitut maite esaten, eta zure besoetan erretzen usten diodan. Zaitezen izana gero diri zer bilotzaz guztu. Ez dezazun esan, zer duzu maitea, eta ezer bezan. Daugari aurre egiteko zigarroa iziotzen dudan ari bere. Erretzeari utzi beharko zenioten. Dioztazu orduan eta baikoak, erantzunien, esan beharrean bai. Erretzeari utziko dira. Zaitut maite. Errugaren errearen ustean, ospitaleko pasioan ebakuntzaren zain baneko legez, zenditzen ez. Ez dakit ulertuko zenukeen zuaren ondoko, nire izerri dutzatzen zelan bago. Maitea, erretzea dutzatzen.